Zaleire gara, eta gure esperimentua azalduko dizuegu. Haize horrela. Zer behar dut? Plastilina, jogur pote bat, buruan duen boraguma arkatza, lastotxoa, horretza, plastilina eta kartoia. Nola egiten da? Egin zilotze bat jogurpotearen ipurnean, eta gero sartu alkatza. Itzaki jogurpotea kartoiaren erdialdian eta gero plastilina erabili. Egin kartolinazko bi iruki eta itzaki lastotxoaren bi izkinetan. Sartu horretza kajitaren erdialdian eta gero borragoman. Nahi baduzu dekoratu. Zer gertatzen da? Irten eguna itzetsu batean kalera haize horrataren. Eta ikusi alduzunez, haizearen norabidea jakingo duzu.